Egun ondenoi, eta Elkarrekin Podemosetik, lehenik eta behin, eskerrak eman Euskal Herria Bilduri eta Alderdi Jeltzaleari baitare sinatu dugun erdibidekoagatik. Adostutako testuak, Zaperes jaunak azaldu diguna, puntuz puntu, gainera oso ondo, oso argi uzten du, hiru alderdioi gure lurraldearen etorkizuna benetan arduratzen gaituela, eta gai estrategikoak guk geuk adostu, negoziatu eta kudeatu nahi ditugula. Guk geuk, hemen. Beste batzuek, argi dago aita estatuaren interesak defendatzen dituztela gure herriaren interesen gainetik. Eta gaur ikusiko dugu gainera. Hor ere, sorpresarik ez. Alderdi Popularrak dena nahi du Espainiarentzat, Pasaiako portua Estatu Espainolaren agintaritzapean jarraitzea, interes orokorreko izaera mantenduz, eta aldi berean zergatik ez, inbertsio guztiak guk egitea, hemendik. Horrela, ondorioztatzen da, bere osoko zuzenketa hortik handoala, edo bere proposamena hortik handoala. Hau da, Euskadi Estatu Espainolaren pagafantas bihurtu, portuen gaian. Ezer ez erabaki, baina dena ordaindu. Ostras, Eta Alderdi Sozialistak ordea, burua ezkutatzea erabaki du oraingo honetan. Ezkutatu egin du. Diputatuak aurpegia eman zuen hemen, argita garbi adierazizun zein zen Alderdi Sozialistaren jarrera portu honekin, Pasaiako portuarekin, baina haranon ez dago osoko zuzenketarik ikusteko bere hitzak testu batean, sinatuta. Idatziz ezerrez. Autonomia estatutua osatzaren aurka daudela, zaudetela, froga dezakeen dokumenturik inon ager ez dadin, badazpada. Alderdi sozialistarentzat dena dira ahozko adierazpenak, diputatuak esan zituen guztiak, baina idatzizko testurik ez. Ara non. Hori bai, gaur beren bozkekin, zuen bozkekin, horien bitartez, iragarriko diguzue, zein den zuen talantea, kasu honetan, abstenitu ingoa zarete, edo aurka bozkatuko duzue. Laster ikusiko dugu, bustitzeko prest zaudeten ala ez, edo indefinizioan jarraitzeko gogoa dakazuten. Nora nahi ere, komunikazio publikoetan alderdi politikoen ordezkariek esandakoak eta hemen bertan batzar nagusi hauetan esan dugun moduan mugikortasuneko diputatuak bota zizkigunak oso argi daude, ez dago zalantzarik, aktan jasota daude, eta bueno, hor bai daude jasota. Alderdi Sozialistak Pasaiako portua Estatu Espainolaren agintepean egotea nahi du horrek Gipuzkoarentzat onura berezirik ez dakarren arren, ez dakainolako onura berezik guretzat. Interes orokorreko izate horrek. Bai, eta 56 urteren ondoren autonomia estatutua ez dago osatuta. Transferentziak osatu gabe daude oraindik. Eta ardura bakarra Estatu Espainolak dauka, Alderdi Sozialistak eta Alderdi Popularrak, bipartidismoak. Euskal Autonomia Erkidegoko Autonomia Estatutuaren 3/1989 lege organikoa, abenduaren 18koa, oso argia da. Inor pentsa dezake agian anbigotasuna dagoela testua, baina eskez dago anbigotasunik. Erredakzioak ez daka interpretazioareko lekurik. Oso argia da kasu honetan. 10. artikuluak honela dio, Euskal Autonomia Erkidegoak eskumen esklusiboa izango du honako gai hauetan, 32. Trenbideak, Lehorreko itsasoko ibaietako eta kable bidezko garraioak, portuak, heliportuak, aireportuak eta Euskal Autonomia Erkidegoko meteorologia zerbitzua. Konstituzioaren, beti nola ez, 159.1.20a artikuluan xedatutakoari kalterik egin gabe hain zuzen ere interes orokorrekoak diren horietan izan ezik. Hortxe dago koskoa. Garraio arloko kontrata, ez dut uste errepikatu behar denik testu osoa oso argi dago eta lege organiko horrek argi esaten du portuen kudaketa Euskadiren eskumenekoa dela, esklusiboki. Gainera, argi esan behar da ere bai, ze honekin
asko hitz egin da komunikabidetan, eta badaude baita ere tekniko batzuk agertu diena komunikabidetan argi azaltzeko interes orokorreko katalogazio horrek ez duela inolako baliorik Estatu espainoletik kanpo. Ez du suposatzen inbertsio berezirik, ez du suposatzen inolako mugarik mota bateko edo besteko trafikoak eta erabilerak izateko, berez Espainiako mugetatik haratago kalifikazio horrek ez du balio ezertako. Estatuaren barruan, estatuaren eskumenekoak diren portuen arteko barne sailkapen bat baino ez da. Espainiako estatuak benetako interesa izan balu urte hauetan guztietan Pasaiako portuaren garapenean, ez genuke egungo egoera izango Pasaiako portuan eta ingurunean. Susmoa daukagu Pasaiako portuaren inguruan Estatu espainolak daukan interes bakarra dela ura kontrolatzen jarraitzea eta bere garapena mugatzea. Estatuaren eskumeneko beste portu batzuekin izan dezakeen lehia mugatzeko. Nola ez? Aita estatuaren eta bere portuen interesak defendatzeko. Gure interesen gainetik. Bai, Pasaiako portua kokapen estrategikoan dago, Gipuzkoako lurraldea bezalaxe. Eta Pasaiako portuaren lehiakortasuna handitzen badugu, hori baita gure helburua, hemen 51 sinadura horien helburua hori da, Estatu espainola lotsaraziko genuke. Hamarkadetan zehar islatu duen utzikeriagatik. Baina tira, erdibideko ebazpenak argi uzten du Gipuzkoarron gehiengo batek Pasaiako portua zuzenean kudeatu nahi dugula, eskumen osoa izan nahi dugula, legeak horrela esaten duelako, eta inbertsioak eskatzen ditugu. Eusko Jaurlaritzari, Aldundiari, udalei, portuko agintaritzari eta transferentzia gauzatzen ez bada, Estatu espainolak agintaritzaren bitartez izan ditzakeen, egin ditzakeen guztiak egin ditzan, ez dituenak egin urte hauetan guztietan. Pasaiako portuak eta bere inguruko herriek ezin dute horrela jarraitu, inbertsio plan sendo bat behar dute eta hori bai jartzen dugu. Eta gainera, argi dakagolako behar dugula hemen marko propio bat, kolaboratiboa, hainbatetan esaten duguna eta defendatzen duguna denok, izan behar duela partekatua bertan implikazioa dakaten erakunde guztiekin. Eta hori da euskal eredua, ez Estatu espainolarena. Estatu espainolarena da, dena kontrolatu, baina ez terrez egin. Eta guk esatzen duguna da, egin ez badu ez zer egin nahi, guk geuk bai. Gogoa dakagu gure portuaren lehiakortasunan areagotzeko eta egin behar diren inbertsioak egiteko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Etxebeste, Andrea, eta jarraian talde popularraren izenean.